Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saionetara. Gaurkoan ez gaude Ikuilu arrunt batean, baserri eskola batera etorri gara, Arizberri baserri eskolara, Ilundainen kokatzen da, eta ikusiko duzuen bezala, baserri eskola zoragarri bada, gauza unitz erakusten dutena, Mikel Lasarterekin egongo gara, bertako koordinatzailea, eta ikusiko duzue pena merezi du, haur helduak bertaratu eta ikustea zer duten bertan. Saioaren hasieran esan bezala, beti ere ur eta lur saionetan, badakizue nekazaritza eta abeltzantza inguruan ibiltzen garela, eta askorek behar bada jakinen duzue, Iruñerria ondoan, Aranguren baiaran, baserri eskola berezi bat aurkitzen da, Arizberri baserri eskola, Ilundain herrian, eta nola ez mundu hori gustatzen zaigunez, bertaratu gara, eta nire alboan dut Mikel Lasarte, baserri eskolako koordinatzailea, eta berak azalduko dugu, baserri eskola honen nondik norakoak. Eta Mikel, hasteko ez, lehenbizuko gauza Ilundain herria, herri pollita eta paraje zoragarriak, egia esan, Iruñatik hain hurbil izan daulako parajeak topatzea, gustu ematen du melanen aitzea, ez? Bai, oso paraje ederra da, Iruñetik gertu dago, baina aldi berean bakardade handia dago, natura zinguraturik gaude, gari soroz baita ere, hau baita garia eta zerealaren kultura baita nagusia hemengo nekazaritzan, eta hemen bertan kokatzen da Ilundaingo baserri eskola. Baserri eskola, jendea pixkat zentratzen joateko, azkenean nondik nora sortu zen baserri eskola hau? Bai, baserri hau sortu zen Ilundainaritz Berri Fundazioaren barruan. Fundazio honek duela 30 urte egiten du lan, duela 30 urte sortu zen, eta egiten du lan batez ere gazteei zuzendutako proiektuak garatzen ditu, batez ere arazoak eta kondukta arazoak eta dituzten gazteei begira. Eta horren barruan naturak nolabait erraztu egiten du lan hori, eta horregatik sortu zen baserri eskola. Eta alde batetik baliatzen dugu edo erabiltzen dugu baserri eskola bertan ikasten ari diren gazteentzako baliabide gisa, eta bestetik ingurugiro hezkuntza jorratzen dugu baserri eskolaren bitartez. Bertan zer ikasteko aukera dute, ez egite kurrikulo ofizialean deuen? Bai, hemen dauden gazteak arlo ezberdinetan ikasten dute igelseritza, zurgintza eta lorezaintza batez ere Ilundainen bertan. Eta gero arlo basoari lotutako modulo txiki batzuk ere ikasten dituzte. Eta azken urte hauetan indarra handiz batez ere neskei begira, ez bakarrik emakumei begira, baina gehien bat emakumeek egiten dute garbiketa moduloa. Orduan, esparru zabala, aukera zabala, eta baserri eskolaren barruan? Bai, eta baserri eskolaren barruan hainbat programa eskaintzen ditugu, Nafarroako eta Euskal Herri osoko ikastetxeei zuzenduta, etortzen zaizkigu hasi 2 urtetatik eta 12 urte bitartean, eta hainbat arlo ezagutzeko eta jorratzeko aukera dago. Baserria bera, baratza, energia berriztagarriak, meteorologia, eskaintza nahiko zabala da, baina gehien eskatzen diren programak baserriari lotutakoak izaten dira. Euskal Herri osotik etortzen zaizkigu taldeak, batez ere Nafarrokoak, Iruñerrikoak bereziki, baina denetarik hartzen dugu. Etortzen direlikan taldeak, ez egite, egun batzuk egoten dire bertan,
ze iraupen izaten dute? Hemen Iruñerri ingurukoak batzuk etortzen dira asko eta asko baserria ikustera, animaliak eta ezagutzeko, eta beste batzuk eguna osoa pasatzen dute baserria ezagutuz eta beste hainbat ekintza eginez, edo egun batzuetarako etortzen dira baita ere baserria ikusteaz gain, naturari eta ingurugiroaren hezkuntzari lotutako hainbat eta hainbat arlo jorratzeko. Ja, urte kuadria bat martxan jarri zenutenetik hau, irauten du, seinale funtzionatzen duela eta beharrezkoak zaretela azkenean, ez? Bai, nik uste ingurugiroaren hezkuntzan aurrera pauso batzuk eman dira, gizarteak aurrera egin du, nolabait gero eta kontzienteago da bizi ditugun problematika hoietaz, baina oraindik ere nik uste beharrezkoa dela. Gaur egun herrietan ere abereak eta ikusteko aukera hundirik ez dago eta horrelako baliabideak nik uste beharrezkoak direla. Eta naiz eta asko aurreratu den oraindik ere beste hainbat dago egiteko eta alde horretatik beharrezko proiektuak dira. Hor Rural Kutxaren laguntza jasotzen dugu, baina hala ere etortzen denari zerbait kobratu behar izaten diogu, ze azken batean hemen egunero egin behar izaten dalan, ze animaliek egunero jaten dute, egunero behar dituzte zaintzak eta proiektua mantentzeko nahiko garestia da. Bestetik lanaren emaitzak onak direla iruditzen zaigu, urtean zehar 6.000 haur edo etortzen dira ona hainbat eta hainbat ikastetxeetatik eta alde horretatik nahiko pozik gaude egindako lanarekin eta jendearengan dugun harrerarengatik. Behar da orain ere, baten bat ikusten dago eta bonbia piztuko zaio ez, eta hortengo ikasturterako ez dakit denbora den edo ez den, baina aukera bat gehiago ez, azkenean badakigu aurrak atera nahi dutela, beraien gunetik ateri eta zer den kanpoan ikusi, eta zuek ez dakit zuen agendatxo hori nahiko osatu izaten duzu edo? Bai, irailean hasten da aurre inskripzio kanpaina eta irailean berean kasi urte osoko lana egutegia okupatzen dugu, baina badauzkagu oraindik ere tartetxo batzuk. Orduan, badakizue, mugitu, bilera horietan ide horiek gauzatu eta bertaratu, eta ikasturte bukatzekin bakarrik ez da zuen lana bukatzen, ez? Hor da parte horretan ere jarraitzen duzu lanean, ez? Bai, uda partean kanpaldiak antolatzen ditugu. Bi kanpaldi mota egiten ditugu. Goizeko kanpaldiak, hau da goizean hartzen ditugu aurrak, autobusez egiten dugu ibilbide bat Iruñean barna, eta etorri nahi duten guztiak ekartzen ditugu, hemen eguna pasatzen dute, ekintzak eta eginez, eta gero eguerdian bazkaldu eta bueltatzen ditugu. Eta gero badauzkagu, kanpamentu tradizionalak edo nolabait esateko, astebeteko iraupena dute, eta hemen bertan egoten dira astebetez aterpetxean. Guztira 6 bat kanpamentu antolatzen ditugu, uztaila eta abuztuan, eta txanda guztiak bete egiten dira, eta aurrak oso gustora egoten dira. Orduan, ongi prestatuak zaudete, aterpetxea esan duzu baduzuela, jateko eskaintza ere, nola ez, eta azkenean dena ikasleen eskura, ez? Hori da, ikastetxei eta gauzak erraztu egin behar zaizkie eta baliabide interesgarriak eskaini. Azkenean ateratzea ere gustatzen zaie eta irteera horietan ere asko ikasten da. Beti zuzenean ikasten den hori beste modu batera bizitzen da eta beste modu batera barneratzen da. Orain ere badire tendentzia berriak irakasteko, badirudi beti ere naturarekin kontaktuan da beste modu batera gauzak ikasten ari direla, eta zuek, aspalditxotik horren berri baduzue, aplikatzen duzue, pixka bat hasi zinetenetik gaur egun arte baserri eskola nola aldatu da pixka bat, funtsean oinarri bera da, edo esperientziak erakutsi dizue zenbait gauz aldatzen joan zarete? Saiatzen gara, urtero hainbat ikastentxe etortzen dira, orduan beti saiatzen gara aldaketak eta egiten eta pixka bat programak egokitzen eta eskatzen diguten
zera hori, programazio hori ahalik eta hobekien eramaten. Da, bueno, hasieran oso gauza pixkarekin hasi ginen, gero ukuiluak eta haunditzen joan ginen, gero eta bere gehiago edukitzen, azken urteetan beste arlo batzu jorratu ditugu, meteorologia, energia berriztagarriak, nolabait ingurugiroaren eskaintza hori osatzeko, eta bueno, gaur egun denetarik daukagu, eta bueno, asko daukagu oraindik ere egiteko, baina bueno, goiz eder bat pasatzeko aukera dago, eta nolabait naturara hurbiltzeko aukera paregabea. Aipatu zu haziendak animaliak abereak badituzuela, gero ikusiko ditu ere, horiek zaindu behar dire, bizi dire, ongi zaindu, egun osoa behar dute pixo bat atentzio edo behintzat urte osoan zehar, eta ezakite jende aldetik zenbat pertsonen artean eramaten duzue baserri eskola. Bai, bueno, batzuk asteburuetan egoten dira, beste batzuk aste tartean, jaiegunetan, bueno, guztira 5-6 persona. Gero aurrekin egoteko ere talde berezi bat daukagu, pixka bat pedagogiaren arloa eta jorratzen dutena, orduan bai, 5-6 personen artean gutxi gora bera. Osongi, Mikel, ikusten dugu, bueno, lan bikaina egiten ari zaretela, ikusentzuleak eta baita ere gu desitzen daude pixka bat, irudiak, kanporateri, animaliak ikusi, eta gure bertaratu gara, gaur guraldi polita dugu, oso argitsua, baina haizetsu ere. Eta badakigu askotan haizea handia ez dela lagun izaten, baina saiatuko gara alik eta hobekien bisitatxoa egiten, eta ez bazaizu inporta, abiatuko gara. Bai, goazen baserria ikustera. Iritsi gara, Mikel, ateri gara barrendikan kanpora, argitasuna badugu, eta bueno, ja hemen ikusten da animalia zein da soinua, ez? Azkenean naturaren zati bat dire ere eta garrantzitsua. Hala da, bai. Etortzen diren guztiei asko gustatzen zaie animaliekin harreman zuzen hori edukitzea. Eta animalitxo jaio berriak eta txikiak ikustea, hori asko estimatzen dute. Da hemen haunztegian gaude, umatu berriak daude hauntz batzuk, eta hemen ondoan behia dugu. Hemen baserri eskolan gehien bat bertako arrazak ditugu, baina bueno, pixka bat denetarik, barietatea handia da bertako baserrian. Bai, hauntzak ikusten duen bezala, txiki xamarra dire, ez? Hauntzen anuak edo? Bai, hauek ez dira bertakoak, hauek txiki horietakoak dira. Eta, bueno, zure atzekalduntan, Pirenaik arrazako, ez? Hemen Pirinea arrazako behia orain umatzeko dago. Kuriosoa da, ez? Behiak azkenean, askotan arraza desberdinak garai batean saiatu ziren kanpotik ekartzen, Pireneika ere bolada batean larri edo pixkot kezkatua ibili zen arraza bezala, eta gaur momentua da non Pireneika indartu den, ez? Bai, hori da, azkenean bertakoa hoberena, ardiekin ere gauza bera. Hainbat saio egin dira kanpoko ardi arrazak eta sartzen, esene gehiago dutelaren aitzakian, baina azkenean ikuste bertakoa nagusituko dela. Hemen daude aspaldian eta bertako errealitatera eta baliabidetara egokitutako arrazak dira, orduan ikuste horiek indartuko direla berriro ere. Gu behintzat hori erakusten saiatzen gara. Aurrak eta etortzen direlikan, ez ikuste dutelikan horrelako antxume txikiak, politak esaten dute, jode, nik ez du nahiain, antxumerik, ez? Pixot, pena maten, ez? Ikuste ditu zaren polita eta gero platerin goxoa dira, baina ez dute pentsatzen jango direnik ere, ez zaie iruditzen, bai, ez dute erlazionatzen hemen ikustako animaliak gero plateran daukaten aragiarekin. Bai. Eta ezakite galdetuko dute, zer jaten dute animalia hauek, ez? Bai, galdetzen dute, eta hauek zer jaten dute, eta bai, kuriositate handiarekin etortzen dira, eta galdera asko egiten dituzte normalean. Zuen kasuan, ezakite lur saiak aparte behitu zuen, non bazka lantzen aldu zuen, edo normalean bazka erosten duzuen? Bueno, zereala eraiten dugu, eta horretarako 10 hektarea edo ditugu. Aurten girasola eraingo dugu, eta gero erleentzako beza egin dugu baita ere, erain dugu. Egon du gara pixka bat hauntz, antxume eta behiaren onduan, eta espazio desberdinak, leku desberdinak dituzuenez, jarraitzen dugu bisitatxoarekin. Hori da, guazen, hegaztiak ikusiko ditugu. Animalitatik, haziendatik, hegaztietara, ikusten dugu gustura etortzen direla hartoa jatea, eta bueno, Mikel, hau ere gauza aski polita, ez? Bai, oso polita bai.
Aurrei ere asko gustatzen zaie, behar bada igual beldur gehiago edo sortzen dute hegaztiek, baina hola korrika eta etortzea asko gustatzen zaie, bai. Ikusten da ez, azkenen koloretsuak eta, bueno, arraza desberdinak ikusten dire ez? Bai, denetari pixka bat daukagu, hemen batez ere oiloak ikusten ditugu euskal arrazetako oiloak. Bai, zilarra, gorria, marraduna eta beltza. Lepa soilik ez daukagu. Hori pixka bat zailagoa da eramateko eta... Eta, bueno, zainketa aldetikan, ze zainketa izaten dituzte oiloek? Oso zainketa gutxi, hemen eskala txikian egiten dugu lan, orduan sanitate arazorik eta gaixotasunik eta horrelakorik ez dugu apenas izaten. Garbiketak eta noski bera pautatu batean eta egin behar dira, maiz, eta, bueno, pentsu pixka bat ematen diegu eta baita pikor asko. Bai, artoa, garia, gara-garra, denetari pixka bat. Eta gero baratzeko sobra guztiak edo sukaldeko sobrante guztiak ere jaten dituzte eta garbiketa lan ona egiten dute. Ezakete gero arrautz asko erruten dituzte edo... Bueno, haue pixka bat gutxixeago erruten dute. Ez dira granjatan dauden oilo horiek arrautz gehiago erruten dute, baina hauek ere nahiko normal jartzen dute. Lehen solastu gara badituzuela, baita ere zuen aterpetxea, zuen jangelak, tarteka saiatzen zarete bertako jana ematen edo? Bai, hemen bertan ez dugu apenas ezer saltzen eta dena hemen bertan kontsumitzen da. Taldeak izaten ditugu maiz eta ez dugu eskala handian ere ekoizten, baina egia esan dena hemen bertan geratzen da. Zikloa hemen bertan ixten da. Eta ezakite, tarteka aintzinerako ere bertan sortzen dire, oiuk? Saldu ere saltzen dugu zerbait, eskala txikian. Oilarrak 2 edo 3 urte aldatzen ditugu, baina oilo guztiak hemen sortutakoak dira. Inkubailoa dugu eta astero txito berriak sortzen dira. Eta hori da helburua gainera, ze txito jaio berriak eta oso politak izaten dira eta etortzen diren guzti horiek asko estimatzen dituzte. Songi, ikusten da gustora dabiltzela, atari honetan, badute guzkia, itzala eta zer jatekoa badute, eta oioetatik, hegaztietatik zaldietara salto inen dugu, eta han espero ditugu noiz iritsiko gu. Goazen. Jarraitzen dugu bisitarekin da ikusten da ez, zaldiak edo behorrak, astua, baduzuela ere beste zati handi bat ez? Monturazko 2 behor dauzkagu, hemen ikasten egoten diren aurrek egiten dituzte ekintzak eta baita hainbat terapia egiteko erabiltzen dira, eta gero astoak eta poni batzuk, batez ere astoak eta poniak oso maitegarriak dira eta aurrekin gauza aukera handiak eskaintzen dituzte. Astoen kasua berezia da ez, leheno asto asko ikusten zen, gaur egun biankakoak gaigo igual, baina astoa pixo desagertzen ari den arraza bada ez, ez da, zagit, tristia da ez, pena ematen du. Tristea da gaur egun oso gutxi ikusten dira. Baserri batean edo bestean, belardiak eta ongi garbitzen dituzte eta horri esker nik uste mantentzen direla oraindik ere, baina astoen kopurua izugarri jetxi da. Hemen asko daukagu, baina normalean ez dira ikusten. Eta ponien kasuan, behar bada, asto ordezkatzen joan den beste arraza moderno bat esaten aldugu, ez? Aurrak dauden leku horietan, montura pixka bat egiteko, edo gainean ibiltzeko, eta jolasteko, eta ikusten dira, baina, dena den, hemen baserri eskolan joku handia ematen duten animaliak dira, astoa eta baita ponia ere. Suposatzen dut azkenean hazin da jarria dela aurrakin dagotea, ez? Hemen egunero izaten ditugu ekintzak, urtean zehar 6.000 lagun edo gehiago pasatzen dira eta animali hauek jarrita daude eskura, oso lasaiak dira. Ikusten dugu animalik arrazaka edo sekzioneka pixka bat banatu dituzuela Arizberrin, Ilundainen hemen, ezagit,
beraiek ere jerarkikokita jarria daude horrela, nahasi ezkero ja pixa bat arraza gehiago da animali mota desberdinak ez liketen gustorango edo? Bai, kanpotik eta ekartzen ditugunean beste animaliak, bai, hor jerarkiak eta asko markatzen dituzte. Beraien artean, bai, aginte eskala hori oso markatuta daukate eta beste berriren bat edo sartu ezkero, bai, berehala joaten dira jerarkia hori argitzera edo zehaztera, bai, oso berezia izaten da. Eritasun aldetik anta, aixa daude, ongi daude, kontrol minimo bat behar dute. Hemen kopuru txikia da, orduan bai, udaberrian eta udazkenean desparasitatzen ditugu eta normalean ez da arazoa handirik egoten. Hemen aurten izan dugun arazoa handiena antxumeekin. Bai, beirakoa edo diarrea direlako hietako desente izan dugu. Hainbat eta hainbat urte pasa ditugu inongo gaixotasunik gabe eta urtengo udaberrian beirako arazo batzuk izan genituen antxumeetan batez ere. Erlezantza ere arizberrin lantzen duzue, aski garbi ikusten da hemen barrenin, hau pixo bat ez zuen gela duzu, elaborazio gela, baina bueno, garrantzitsua da ez, erleak jokatzen duten papera gure inguru giro honetan, beharrezkoa ez. Bai, oso beharrezkoa, polinizazioa oso garrantzitsua da landaren ugalketarako eta erleak arduratzen dira landaren 80%aren polinizazioaz, beraz, erleen garrantzia sortzen dituzten produktu ez gain, oso garrantzitsua da landaren ugalketan, bai. Suposatzen dut aurrak lehenbiziko gauza erlea dituta, paniko pixo sartzen zaiela, ez? Pixot, konzeptori sartua da, ziztain ezkero, mina ematen du, eta pixo bildur pixot badute, ez? Aurrak erleari. Baina erlea oso baliabide ona da hezkuntzaren arloan baloreak eta erakusteko, eta gero erleen bizimodua oso xelebrea da, eta gauza asko dituzte kontatzeko, eta bai, zera polita da, aurrei gauzak eta erakusteko. Hasiera batean bai beldur pixka batekin bezala, erleak, ziztadak, baina gero ipui moduan da kontatzen diegu modu alai batean eta bai oso konten alde horretatik eta gero esan bezala arlo pedagogikoan bai aukera asko eskaintzen ditu erleen bizitzak baloreak eta lantzeko. Eta, bueno, zuek erlezantza lantzen duzue, eta ez ere ateri, ez? Bai, azken urte hauetan gero eta erlauntza gehiagoari gara jartzen, eta azken urte honetan ekoizpen historikoa edo izan dugu, bueno, eskala txikia beti ere, baina, bueno, 1130 kilo nik uste zirela. Bai, hemengo eztia bi ezti mota nagusi daude, bata udaberrikoa eta bestea udakoa. Udaberrikoa bai, 1000 lorekoa da, baina koltza asko izaten du. Eta gero udapartekoak eguzki lore edo girasol asko izaten du. Kuriosoa da ez dakite gure, bueno, bastan bortziri zonalde hortan, egiten den eztia, behar da arkazea, baldin bada arkazea rautzen du, edo gaztaina, edo erlean nun dagoen, hango lore hartu eta ezti desberdinak egiten dire. Bai, hemengo eztiak beste lore batzuk daude eta desberdinagoa da, eta bai, dena den oso ezti goxoak dira hemengoak ere. Argiagoak. Eta, bueno, beti ere, eztia egiteko bere, bueno, erleak zaindu behar dire, eta erlearen txairik handiena, zoritxarrez, zure buru gaina hor zu kabider bat, listor asiatiko, ez? Bai, bueno, hemen aspaldian dago listor asiatikoa, iaz arazo desente sortu zituen edo eman zituen, aurten ez dugu hainbeste ikusi. Trampak eta jartzen ditugu eta aurtengo trampetan eta gutxiago erori dira eta erletegietan ere gutxiago ikusi ditugu. Dena den hor Zolina aldean eta Xoar inguruan arazo gehiago eman omen dituzte. Hemen zabortegia daukagu eta nonbait errazago suertatzen zaie basura artean janaria bilatzea erleak ehizatzea baino.
Eta, aurrentzat ere ez, aipatzen diezulikan listor asiatikoak, bereintzat extraterrestreak etortzea bezala izanen da zer. Bai, adi entzuten dituzte kontu horiek, interesatzen zaie eta normalean zerbait ere jakiten dute. Karo, kontu horiek telebistan eta agertzen dira eta zerbait entzunda etortzen dira, bai? Erlauntza kopuru aldetikan, kopuruak gehitu zuen zarete, edo tamaina oreka bat hartu duzue? Bueno, orain hemen inguruan 60 bat erlauntza edo dauzkagu. Eta erleak zuek sortzen diren erleak dire, edo tartek ekartzen duzu kanpotik? Duela 2 urte arazo asko izan du genuen, beste gaixotasun batzuk direla medio, despoblamiento de colmenas edo deitzen den arazori izan du genuen, eta baja asko, orduan 15 erosi genituen, baina geroztia guretik ari gara haunditzen kopurua. Eta erlauntza hauek zonaldean gehienak ez hemen inguruan dituzue? Bai, hemen inguruan, 3 erletegi desberdinetan dauzkagu, baina baserritik hurbil xamar, bai. Hemen mendi eremuak eta nahiko zabalak eta handiak dira, eta kasi ez dakiena ez da konturatu ere egiten hor daudenik. Gero ezti hauek, goizten duzuen eztia, kanpora saltzera ateratzen duzu ere, ez? Arizberriko eztia, zanen du bere prestigio, ez, horea? Badu, bere etiketa eta marka dauka, Ilundain eztia bezala saltzen dugu, kilo kopoteetan edo kilo erdikoetan, enpresa batzuetatik eskatzen digute, eta gero, bai, aspalditxoan ari gara eztia saltzen, eta ja klientela fijo bat daukagu baita ere. Ospe bat lortu du, badakite nun ekoiztua den, eta, eta oso osasuntxu azkenean, ez, eztia? Bai, oso osasuntsua. Tratamentu bat ematen diegu, barroaren aurkakoa, baina bestela naturala, eta hemen bertan ekoiztutakoa, bertako loreetatik biltzen duten nektarrarekin. Oso ongi, ikusi duzue, eztia, erleak, listor asiatikoa, joko handia ematen du, zer esan handia emango luke oraindik gehiago, baina bisitarekin jarraitu beharra dugu, ardiak ere hor pres ditugu, eta joanen gara arditegira. Bai, rasa arrazako eta latxa arrazako ardiak ikusiko ditugu. Arditegian gaude, eta Mikel hemen txintxo de Montre daude, ardi guztik, eta azkenean ardiak ere, gure Euskal Herri honetako animalio doazin da esangurutxoak ere, ez? Bai, hemen garaibetean herri guztietan ardi asko omentzen, gaur egun asko jetxi da realitate hori, baina, ikusten dira oraindik ere, eta abere garrantzitsua izan da. Nafarroan gehiago zentratua adibidez, Nafarroa badakigu oso desberdina edo aberatsa dugula, pixka bat paisaje bera atik hasita ere, eta ardien kasuan ere Nafarroan lantzen den bertako bi arraza ditu, ez? Bai, bata rasa arrazako ardia, Iruñerritik bera esan dezagun, Iruñerria eta Iruñerritik berako hartzen duena, eta gero hortik gora latxa arrazako ardiak ditugu. Jendeak jakin dezan pixka bat bi arrazauen desberdintasuna zein da? Bai, esan genezake rasa arrazako ardia haragitarako bideratzen dela, eta latxa arraza berriz esnetara bideratzen dela gero gaztaketa ekoizteko. Hemen zuen kasuan bietatik dituzue, gure atzekaldean direnok, Nafarroko arraza edo arraza nabarra ditzen dena, ez? Bai, hori da, hauek hemengo lurralde hauetan primeran ibiltzen dira, janari gutxi behar dute eta zuri ederrak azitzen dituzte. Normalean hauen azuriak haundituta hiltzen dira, hau da, 21 kilokin edo, ternaskoa deitzen zaiona. Latxa arrazakoa berriz txikiagoak hiltzen dira. Bai, bildotxa hauen artean desberdintasuna, jarria gara adibidez, latxa arrazaren bildotxa jatera, baina Nafarroko arrazaren bildotxa eta latxaren artekoaren artean desberdintasuna sumatzen da jateko orduan.
Bai, arrazakoak grasa beste modu batera infiltratzen du, haren barruan infiltratzen du grasa. Da, bueno, azuri arkume haundiak beste zabore bat du, biak ere onak dira, bai latxa eta arrasa, nuke esango bat bestea baino bea denik, desberdinak dira. Guk ohitura gehiago dugu arkume txikia jatekoa latxa arrazako arkumea. Zainketa aldetikan, umatzeko orduan, zainketan tzekoak, umatzeko arazo horik? Hau, arrazako ardi hauek eta nahiko erraz eramaten dira. Hauek esne gutxi dute, orduan apenas errezaie errapeak eta ez zaizki erreparatu behar. Latxa arrazako ardia berriz esne gehiago dute eta gehiago begiratu behar zaie errapeak eta ez galtzeko, titi bakarrik eta ez geratzeko, manejoa desberdina da. Latxa arrazakoa guri begira daude ere, eta pasatuko beraien ondora pixo batan jarraituko duzu lasean. Guazen? Oso ongi. Latxa ardiak gure atzekalde hontan, eta ikusten dere horari eder bat bauzuela, azkenean latxa arraza ere oso desberdin, ez? Fisikoki ere itxuraz, beste Nafarroko arrazatik. Itxuraz ere oso desberdina da, mutur gorria edo mutur beltza izan daiteke, eta gero ilea rasak baino askoz ere luzeagoa eta kizkurragoa izaten du. Orduan, aurrek naiz eta asko ez jakin, azkar ezagutzen dituzte. Badakigu latxa arrazari ere tekin handia atatzen zaila esneari ez, eta ardi esnearekin bertako gazta egin, zuen kasuan horraino ez ere iristen, ez, pixo bat? Ez, erakusteko dauzkagu eta, zertxo bai gesten ditugu, pixka bat kapritxoz da aurrei erakusteko, baina, hor geratzen da. Ardien alboan, edo ardien lagunak ere zerriak, hemen gure atzekaldean direnak, eta, aurra asko biltzen da bertan, eta seguru, Mikel, asko harritu geratuko ziren, zerriak arrosak ez direla bakarrik ikustean, ez? Hala da, hauek zerri euskaldunak dira eta oso lasaiak dira, beste arraza arruntak baino lasaiagoak eta asko gustatzen zaizki ere zerriak edo nolabait zerriek aurren atentzioa deitzen dute. Zerri askotan ikusten duguna edo telebistan edo baserri askotan ibil izan duen ere zerri industria hori da, ez? Azkenean behar bada gizentzeko aixagoa dena, ez? Hau guretzako askoz ere hobea da, beste lasaitasun handia baitu zerri honek. Lehen beste zerri industriala ibiltzen genuen eta arazo gehiago ematen du, hau askoz ere egokiagoa da. Eta Euskal Arrazako zerria, Euskalduna bezala hobia, ez? Eta azkenean hok ere badute, bere plus bat, bere kalitate gehiago, ez? Haragia desberdina eta beste plus bat ematen du. Lasaiagoa zitzen da, baina ez du hainbeste urdaia ere izaten, baina desberdina da eta ez txarragoa, nik uste hobea dela oraindik. Eta Euskal Herriko arraza izatekin, jarria da, hemen barrenin dago, baina mendian ongo baliz, eskurra eta gaztaina eta denetarik kanpoan azitzen dira isa, ez? Hori da, bertako baliabideak eta aprobetxatzen dituzte eta hemengo eguraldira eta baldintzetara oso ongi egokitzen dira. Aipatzen da, gizentzeko orduan pixo bat gehiago kostatzen dela, ez? Herriberan. Gehiago kostatzen zaie, hazkuntza prozesu hori pixka bat luzexeagoa da, baina hemen ez dugu presarik izaten eta alde horretatik arazorik ez. Eta, hona dena espetu behar baldin bada, espetzen da, ez? Azkenean, pazientzia behar da. Gauza eginda dila behar bezala. Azken geldialdian gaude, bariz berri baserri eskolan, eta oso politak izaten direnak taurrantzat erakargarriak, untxiak edo konejoak, ez, Mikel? Batez ere untxi txikitxoak, horiek izugarri gustatzen zaizkie aurrei, emozionatu egiten dira. Beraiei atentzioa dituko diezuek ematen dituzuen azalpenekin, behar bada zenbateko familiak dituzten, ez? Familia handiko konejoa dira, ez? Untxien kasuan, famili zabalak izaten dituzte eta maiz izaten dituzte gainera. Hilabeteko haurdunaldi laburra izaten dute untxiek, beraz beti umeak eta umeak azitzen.
Azitzeko animali erraza ez, konejoa edo? Bai, nahiko erraza, ez dute arazo handirik izaten. Ura maiz eta garbi eduki ezkero, hortik aurrera ez dute zainketa berezik behar, hola eskala txikian lan egin ezkero. Beti ere pollitak, koloretsuak eta desberdinak ez? Bai, baserriko untxia normalean gehien bat zuria izaten da, hemen saiatzen gara pixka bat koloreak eta nahasten denak berdinak ez izateko eta kolore pixka bat eskaintzeko. Egia esan, ona sartzen direnean aurrak eta txikitxoak ikusten dituztenean izugarri gustatzen zaizkie. Haragi aldetikan ere, telebistan, prentsan, beste gauzik ez dut esaten ez, untxiaren haragia oso osasuntxua dela ez? Bai untxien eta bai zaldiena oso haragi garbiak eta osasungarriak dira bai. Eta, hemen ere aurrei erakusten zaie ez, pixo bat azkenen animaliak ingurunea garbi kontzen dute, gure paisaren zati badire, etxekoak dire, baina beste aldetik jan behar da eta jaten dugun hori osasuntxua behar da izan ez. Hori da, bai, jarrera osasuntsuak eta elikagai osasuntsuak eta pixka bat azaltzen eta hori dena lantzen saiatzen gara, bai. Gero badaukagu baratzea eta baratzeak kontu guzti horiek lantzeko ere aukera ona ematen digu. Tailerrak eta egiten dituztenean baratzean hainbat janari biltzen dute eta gosaritxoak edo bazkariak egiten ditugu bildutako gauz guzti horiekin eta hori ere asko baloratzen da. Satisfazio handia ematen du ez biltzea ez, azkenean? Hori ere oso asko gustatzen zaie, gauzak bildu eta gero jan eta horrela badakiteren nondik etorri diren, da zenbat lan eman duten eta hori gure hezkuntzarako ere pentsatzen dut garrantzitsua dela. Oso ongi, ikusten duzue, Jariz Berri baserri eskola dotorea, pollita, animaliz, haziendaz betea, desberdinak, gure etxe herrietan ditugun adiazgarri badituzte bertan, eta ja bidaia edo txangoa bukatzeko, kanpora ateriko gara, eguzki ederra dugu, eta antxe bukatuko dugu elkarrizketarekin. Mikel, iritsi gara txangoren bukaerara, egia esan zoragarria da nola antolatua duzuen, eta zoriontzekoa bai Ilundain Fundazioari, eta baita ere, zu ere baserri eskolan aitzen zareten guzti hori, egiten duzuen lanagatik, bai gizartari begira, eta baita ere jende asko beharra izaten duzuen beharra, eta eskertzekoa, eta zoriontzekoa, eta zakizu Mikel zozer esatekorik geratu zaizun edo? Mila esker, elkarrizketa egiteagatik, eta aipatu baita ere, norbaitek baserria ezagutu nahi baldin badu, web orrialde bat badaukagu interneten, eta hor, hainbat berri eta jartzen ditugu, eta hor daude kontaktuak, eta etorri nahi izan ezkero, asteburuetan eta badago aukera. Oso ongi, badakizue aukera izan ezkero behintzat baliatu, pena merezi du, Euskal Herrian, Iruña ondoan, Ilundainen horrelako baserri eskola dago, eta aurre talduentzat aukera pollita, pixka bat gure egunerokotik ateri, eta gauza pollitak eta bertakoa direnak ezagutzeko. Eskerrik asko Mikel, eta beste baten ere elkarrekin topo inen dugu, edo beste urte baten ere bueltatuko gara nola ez, nola zaudeten bertan lanean ikustera. Eskerrik asko eta ondo izan? Bai, eskerrik asko eta hurren arte, agur. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ondo segi!